Erreferentziazko zentroa da Irekin. Enpresei laguntzeko industria eta teknologia arloan, ingurumenaren, ekonomiaren eta gizartearen ikuspegitik jasangarriak diren berrikuntza eta ekintzailetzako proiektuak zein barne ekintzailetzakoak asmatzen eta garatzen. Enpresen, ekintzaileen, ikertzaileen eta Mondragon Unibertsitateko zein beste batzuetako ikasleen arteko lankidetzarako gunea da. Irekinek 6.000 metro karratu izango ditu, eta bertan honako instalazio hauek egongo dira. Gizarteari irekitako gune bat izango da Irekin, printzipio kooperatiboetan oinarritua egongo dena. Non berrikuntza eta ekintzailetza teknologikoa bultzatuko diren enpresekin eta beste eragile batzuekin, trantsizio industrial jasangarri eta justu baten alde. Lehendakari jauna, herri ordezkariak, Mondragon Unibertsitateko lagunak eta enpresetako ordezkariak hurbildu zareten guztioz gain, egunon guztioi ongi etorri Irekin eraikin honen inaugurazio ekitaldi honetara. Gaur ikusiko dugu eta dagoeneko pista batzuk eman dizkigu bideoak, Irekinek proiektu amankomun baten emaitza izan nahi duela eta aldi berean etorkizunean garatu behar dugun ekimena eta aukera. Mondragon Unibertsitateak eraman du lidergoa, baina beste eragile batzuen lana eta konplizitatea ezinbestekoa izan da proiektu hau errealitate izateko. Eta hor jarriko dugu fokua gaurko ekitaldi honek bi helburu nagusi dauzkalako. Alde batetik, Irekin proiektua ezagutaraztea eta plazaratzea, eta beste alde batetik proiektua bere errealitate izateko ezinbesteko izan diren eragile guztiei eskerrak ematea. Lehenengo helburu horri ekingo diogu hortaz, proiektua bera ezagutarazi nahi dugulako, eta hitza berak dagoeneko ere pistaren bat ematen digu, nola Irekinek ekintzailetza industriala eta jasangarria elkarlanean garatu nahi duen proiektu irekia izan nahi duela. Irekia, garapen industriala eta teknologikoa bultzatu nahi duen herrialde honetako edozein eragilek parte hartu dezan. Beraz, proiektu honen edapen zabala egin nahi dugu, elkarlanerako bidelagunak aurkitu eta topatzeko. Proiektua bera ezin hobeto azalduko dugu Carlos García, Mondragon Goi Eskola Politeknikoko koordinatzaile orokorrak. García jauna hortaz, nahi duzunean zurea da hitza. Lehendakari jauna, alkatesa, sailburua, agintariak, lagun jaun Andreok, lagunok, egun on denoi, eguerdion, eta benetan eskerrik asko naino bertaretzagatik. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa, Mondragon Unibertsitateko hazia, 1953an jaio zen. Arrasateko beste bi egoitzetatik pasatu eta gero, hazkundeak eta erronka berriek Iturripe auzo honetara eraman zituen eskolaren jarduerak 60ko hamarkadan. Harrezkero, milaka teknologo hemendik pasatu dira. Lanbide heziketa
eta batez ere ingeniaritza ikasketak burutzeko. Pertsona hauek gure lurraldeko enpresa asko sortu eta garatu dituzte. Gaur eskolan 300 ikasle inguru ikasten ari dira lanbide heziketako goi mailako ziklo bat, eta beste 2800 ingeniaritzako gradu edo master bat. Beste hainbeste ikasle etengabeko prestakuntzan, eta ikerketa eta transferentzian 20 milioi euro baino gehiago. Inoiz ez dugu eduki hainbeste ikasle eta jarduera. Hazkundeak eta erronka berriak azpiegitura berri bat egitera bultzatu gaitu. Baina zertarako? Irekin, Mondragoneko berrikuntza eta ekintzailetza ekosistema sustatzeko pausorik berriena da. Produktu eta prozesu berriak eta jasangarriagoak garatzeko espazioa. Azkenengo urteetan, ekintzailetza industriala sustatzeko martxan jarri ditugun ekimenak osatzen duen azpiegitura. Odeik, aurreratu duen bezala, Irekinek erreferentziazko zentro bihurtu nahi du. Enpresei, industria eta teknologia arloko berrikuntza eta ekintzailetza proiektu jasangarriak asmatzen eta garatzen laguntzeko. Irekinek, Mondragon Unibertsitateak gidatuta, baina beste eragile askorekin batera, enpresen, pertsona, ekintzaileen, ikertzaileen eta ikasleen disiplinarteko lankidetza sustatuko du ekintzailetzako eta barnekintzailetzako ekimenetan. Industria jasangarrirantz beharrezko transizioa egiteko. Erronka ez da txikia, etorkizuneko industria garatzen laguntzea. Por un lado, Irekin es y será una plataforma para promover una cultura de emprendimiento en la juventud, en nuestro alumnado, en esos más de 3.000 futuros tecnólogos y tecnólogas que se forman aquí cada año, que estarán además acompañados por alumnado de disciplinas complementarias, como la gestión de empresas o el emprendimiento. Porque también es nuestra responsabilidad fomentar y dar oportunidades de emprendimiento industrial a las nuevas generaciones. Por otra parte, Irekin es y será una plataforma para apoyar las actividades de diversificación e intraemprendimiento de las empresas de nuestro entorno. Ponemos a su disposición no solo esta infraestructura, sino también las capacidades, los agentes y las personas de Mondragon Unibertsitatea y del ecosistema de innovación de Mondragon. Esandakoa, erronka honi baiarako eragile askorekin batera aurre egin diogu. Ezinbestekoak izan dira beraien parte hartzea eta konpromesua. Denon artean bultzatu dugu Irekin proiektua, bakoitzak bere indargunetik. Fagor taldea eta bere fundazioa, Gizabidea, Mondragoneko sustapen zentroa eta Zaiolan, ekintzailetza kudeatzen adituak. Garaia, parke teknologikoa, Galbaian, jabetza intelektuala eta industriala kudeatzailea, Izea, berrikuntzako zentroa, Debagoienako mankomunitatea eta nola ez, administrazioak, aldundiak, udalak eta Eusko Jaurlaritzak. 3 proiektu mota espero dugu Irekinen kokatzea. Nagusiki, enpresen diversifikazioko proiektuak, barnekintzaileko proiektuak, prototipoak, prozesu berritzaileak, preindustrializazioko baliozkotzeak. Bestetik, gure ikerketako emaitzen balioztapenetik enpresa berriak. Eta bukatzeko, gure ikasle eta ikasle hoien artean kultura ekintzailea sustatzeko ekimenetatik ateratako proiektuak. Aipatzekoa da, Irekinen kokatuko diren proiektuek MUk beste laborategietan eta 15.000 karratu inguru dira daukan makinak eta ekipamenduak erabiltzeko aukera edukiko dutela. Irekinen ere, ekonomia zirkularreko ikerketa eta transferentziako taldea kokatuko da. Ioberen Basque Circular Hub egoitza berri batekin batera. Azkenengo urteetan, bide honetatik pauso garrantzitsuak eman ditugu. Ikasketa planak egokitu ditugu ekintzailetza sustatzeko. Eta bereziki, Mondragon Industrial Sustainable Entrepreneurship Awards martxan jarri dugu.
Badaramagu 6 edizio eta ekimen honetatik 10 enpresa baino gehiago sortu dira, maila nabarmen hobetzen urtez urte. Algunos de los ganadores de este concurso de emprendimiento, que está teniendo un efecto catalizador y atractor de iniciativas, también de fuera de Euskadi, son firmes candidatos a establecerse en Irekin. De hecho, a la vuelta de vacaciones empezarán a ubicarse aquí las primeras de ellas y también media docena de proyectos de intraemprendimiento y diversificación. Ekimen hau sustatzeko, lurraldeko kooperatiben konplizitatea ezinbestekoa izan da. Zehazki, hasiera honetan Mondragon, Laboral Kutxa, Fagor, Orbea eta Kreanen sostengua eta diru laguntzei esker, aipatutako lehiaketa eta ekintzaileetako proiektuei bultzada ederra eman diegu. Irekin, nagusiki, aukera da. Etorkizuneko industria garatzeko tresna. Irekia da. Epe luzeko eta asmo handiko proiektu hau aurrera eramateko eragile eta pertsona askoren kooperazioa beharrezkoa izango delako. Erronka zoragarria guretzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gartzia jauna. Zerrenda luze egin du, hainbat enpresa erakundea aipatu ditu, beuren ahotsa ere entzun nahi dugu, datorren bideoan jaso ditugu, zuek ere ikusita entzun ditzazuen testigantza horiek. Orbean, etengabe evoluzionatzen ari gara. Txirrindularen beharrei erantzuna emateko berrikuntza garatzen ditugu, eta horretarako etorkizunera begiratzea, lankidetza, ezagutza teknologikoa eta anbizioa ezinbestekoa dira. Eta Orbearen ezaugarrietako bat, baita ere, gure konpromiso soziala da. Eta horregatik aipatu ditudan osagai guzti hauekin, Irekin proiektuarekin partekatzea da gure helburua. Horregatik, proiektu honi gure babesa ematen diogu, gure gertuko industria eraldatzen lagunduko baitigu. Sortu ginenetik, Laboral Kutxan, Mondragon Unibertsitatea eta ekintzailetza industriala sustatzearekin konprometituak egon gara. Hain zuzen ere, ekitaldi honetan dauden hainbat kooperatiba Laboral Kutxaren dibizio enpresarialaren eraginez sortu ziren. Gaur egun ere horretan jarraitzen dugu. Mondragoni egiten dizkiogun ekarpenen bidez eta baita ere Gazte Enpresa Fundazioarekin enpresa txikiak sortzen lagunduz. Oso ondo dakigu industria ekintzailetza sustatzeak zailtasun bereziak dakartzala. Izan ere, azpiegituretan eta ekipamentuetan inbertitzeaz gain, maila altuko ezagutza teknologikoak ere beharrezkoak dira. Irekin, besten artean Laboral Kutxaren ekarpenen laguntzarekin eraiki den proiektua, behar horiei erantzuteko oso garrantzitsua da. Krean protagonista izan da bi zentzutan Irekin abian jartzeko prozesuan. Alde batetik, eraikinaren diseinua eta obraren jarraipena eraman ditugulako. Bestetik, Irekinen jarriko diren ekintzailetzako jardueren sustatzaile eta bultzatzaile garelako. Eraikinak espero zen erabilerari erantzuten dio. Erdiko nabearen eskala monumentala, alboko nabe konbentzionalagoa, coworking espazioak, espazio gardenak, zatiketa handirik gabe, instalazioak berrikuntza eta ekintzailetza proiektu bakoitzaren behar zehatzetara malgotasunez egokitu ahal izatea bilatzen dute. Bestalde, Kreanek eta oroar Mondragoneko ingenieritza eta zerbitzuen dibizioa osatzen dugun kooperatibak berrikuntza eta ekintzailetza sustatzen saiatzen gara. Eta historiko aberats bat dugu, enpresa jarduera berriak abian jartzeko laguntza. Eta horretan jarraitzeko asmo dugu. Gure esperientzia kooperatiboaren ezaugarri nagusienetako bat izan da urrats inportanteak emateko unea eta abagunea zuzen irakurtzeko gaitasuna. Horrela sortu ziren Goi Eskola Politeknikoa bera, lehen kooperatibak, Laboral Kutxa edo Ikerlan gutxi batzuk aipatzearren. Fagorrek eta bere fundazioak izabideak urrats katai luze horren katebegi berri importantetzat du Irekin. Izan ere, gure lurraldea trantsizio aroan bizi da, energetikoa, digitala, sozioekologikoa eta horretarako baliabide berriak ezinbestekoak izango dira. Horregatik sustatu du Fagorrek Irekin proiektua,
gure kooperatibek jasangarria izango den etorkizuneko industria garatzeko gunea izango dute bertan. Eta gure teknikariek, unibertsitateko langile eta ikasleekin elkarlanean, prototipo eta produktu industrial berriak garatuko dituzte. Bideoan argi ikusi dugu. Irekinen lehenengo pausoak emateko eragile askoren laguntza beharrezkoa izan dela, eta izango da aurrerantzean ere, etorkizunean ere beste eragile askoren parte hartze hori bilatu nahi duelako Irekinek. Proiektu asko zerbetu ezagutzen dugu, bagoaz bigarren helburuarekin hortaz, eskerrak ematea, enpresen lankidetzaz gain, erakundeen babesa ere, ezinbestekoa izan delako, eta Mondragon Unibertsitateko errektore jaunari, Vicente Atxai jaunari, luzatu nahi diotitza eskerrak emateko ardura hori berak hartu dezan. Nahi duzunean Atxai jauna. Lehendakari jauna, Arrasateko alkatea, Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza sailburua, Mondragon Unibertsitateko ordezkariak, Mondragoneko ordezkariak, agintariak, jaun-andreok, egunon berriz ere eta eskerrik asko gaur Irekinen gurekin egoteagatik. Bereziki, agurtzen zaituztet zuen erantzukizun instituzional berriak direla eta ekitaldi honetara etorri zareten guztiok. Zuen eginkizun berri hauetan onena opa dizuet denoi, eta gure laguntza eta lankidetza eskaintzen dizkizuet elkarlanean jardun gaitezen gure herriaren garapen soziala, ekonomikoa eta iraunkorra bultatzen. Jarraitzeko, uste dut Goi Eskola Politeknikoko zuzendariak ederki azaldu duela Irekin proiektua, eta beraz ni ez naiz horretan zentratuko. Gaur bi mezu partekatu nahi ditut. Lehena, esker onekoa. Eta bigarrena, Irekin bezalako eraikin berezi bat inauguratzeak sortzen dizkidan sentimenduei buruzkoa. Bigarrenetik hasiko naiz. Joan zen astean, Irekin bizitatu nuenean, irudi bat etorri zitzaidan burura. Mondragon Unibertsitatearen historiaren argazki bat. Hain zuzen ere, pantailan ikus dezakezuena. Argazki horrek, Goi Eskola Politeknikoaren lantegi eraikinaren inaugurazioa islatzen zuen 1974an. Argazki honek txuri beltzean noski, makinarik gabeko eraikin utz erraldoi bat erakusten zuen, baina Mondragoneko herritarrez beteta, ilusioz betetako jendea zen. Izan ere, ezer fisikorik ez zegoen arren, eraikin honek inguruko gazte eta enpresen etorkizun oparo baten aldeko apustu bat irudikatzen zuen. Inauguratutako pabelloi hori gure unibertsitatearen pauso garrantzitsu bat izan zen, eta proiektu hartan jarritako ilusio eta ambizioak guztiz bete direla uste dut, honela, horma zuri haien azpian bildu ziren pertsona haien ametsak betetzen. Eta sensazio hori bera izan nuen joan zen astean ere hemen, Irekinen. Gaur, oraingoz, eduki fisiko gutxi tailer bat inauguratuko dugu. Baina ambizio eta ilusio handiarekin, hemendik amesten dugun industria jasangarri berriak eta ekintzaile berriak atera daitezen. Azken batean, Mondragonen ekimen berri bat izango da, Euskadi industria enpresa jasangarri berriz bete dezagun, enplegua eta aberastasuna gaztearentzat sor dezaten. Lantegi pabelloi utz batetik jaio bazen Mondragon Unibertsitatearen zati handi bat, ziur nago Irekinetik makina bat enpresa garatuko ditugula, balio erantzi handiko enplegua eta industria iraunkorrak sortzeko. Are gehiago, inguratzen gaituen ekosistema kontutan hartzen badugu. Unibertsitateko ikasle gazteak, zentro teknologikoa, ikerketa gehi garapeneko enpresa unitateak eta promozio zentroak. Irekinen, zuek guztiokin kontatzen dugu zientzia, berrikuntza eta talentuz betetako
industri aktibitate jasangarri berriak martxan jartzeko. Eta aurretik esan bezala, bigarren mezua eskertzekoa da. Eskerrak eman nahi dizkizuet, Irekin proiektua errealitate egiten lagundu diguzue guztioi. Proiektu honetan, hemen zaudeten pertsona eta erakunde askok sinetzi eta lagundu diguzue, eta horregatik eskerrak eman nahi dizkizuet. Fagor taldeko Gizabedea Fundazioari, Mondragoneko kooperatiba guztiei eta bereziki Laboral Kutxari, Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Arrasateko Udalari, Espainiako Zientzia Ministerioari, eta baita ere Madrilgo Kongresuko EAJ-PNV legebiltzar taldeari. Denak batera, benetako elkarlan publiko-pribatu eredu batetik oinarrituta, posible egin duzue proiektu hau errealitate bihurtzea. Eskerrik asko zuen laguntzagatik, eta bitartean badakizue, beti egin izan dugun moduan guk hemen jarraituko dugula, gure konpromisoarekin. Ikaslek, enpresek eta instituzioek, oro har gizarteak, gurengan jarri duen konfiantza emaitzetan bihurtzen. Mila esker denoi laguntzagatik eta mila esker zuen arretagatik. Eskerrik asko, errektore jauna. Irekinentzat horren beharrezkoak diren erakundeak aipatu ditu Atxa jaunak eta euren testigantzak ere jasona izan ditugu. Irekin zentroa eraldaketa industriala gidatzeko diseinatzen da. Aurrerapena eta iraunkortasuna uztartzeko. Mondragon Goi Eskola Politeknikoaren eta IOBren arteko elkarlanetik Euskadiko ekonomia zirkularreko japaren egoitza berri bat sortuko dugu Irekin zentroan. Transformaremos las ideas en realidades. Impulsaremos el emprendimiento industrial sostenible. Empresas, emprendedores y estudiantes juntos para avanzar hacia una industria más competitiva. Hacia un nuevo modelo industrial con 3 factores: innovación, colaboración y sostenibilidad. Irekin y su hub de economía circular, Euskal Industria lehiakor eta jasangarri baten alde. Hurrengo hamarkadan lan munduak aldaketa disruptiboak eta sakonak izango ditu. Aldaketa horien eragile izango dira besteak beste, digitalizazioa, transizio berdea eta negozioen balio erantsia handitzeko beharra. Aipatutako hauek Mondragonen politika sozioenpresarialaren ardatzak dira eta etzi kongresuan aurkeztuko ditugunak. Etorkizuneko lana sustatzeko ezinbesteko dira pertsona ekintzaileak, enprendedoreak. Eta hori da Irekin proiektuarekin lortu nahi dena. Azpiegitura honekin eta sustapen zentroekin lankidetzan, mota guztietako ekintzailetasun industriala lortzea da helburua. Irekin funtsezko pieza izan behar da Mondragonen, eta baita Mondragon Unibertsitatea kooperatibekin duen harremanean. Lo primero que quería dar es la enhorabuena a la Universidad de Mondragón por seguir adelante con este proyecto que es un proyecto transformador en el ámbito de la innovación, en el ámbito de los talentos y en el ámbito sobre todo del emprendimiento tecnológico que con tan buenos resultados está dando en esas tierras, en Mondragón, pero también en todo Euskadi. Quiero decir que este proyecto también es un proyecto que tiene una parte financiada por el Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades. Lo que ya se está viendo es cómo una instalación como Irekin va a ser transformadora de algo que necesitamos, porque lo que se necesita mucho para que la innovación llegue a término y genere sus frutos se refiere a la generación de ecosistema. Esto que a veces suenan como palabras muy grandilocuentes, son cosas que son muy importantes. Generación de ecosistema lo que al final significa es que no solo tengamos el talento o el desarrollo tecnológico o las empresas o las necesidades del mercado, sino que todo junto pueda desarrollarse
de acuerdo a las necesidades y a las capacidades que se tienen en cada territorio. Esto es muy significativo con lo que está ocurriendo en particular en Irequín y lo que va a ocurrir en Irequín, y yo creo que desde luego para nosotros, para el Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades y particularmente para esta Secretaría General de Innovación, es un placer formar parte de esta iniciativa que creemos que va a tener mucha importancia. Irekin zentroaren inaugurazioa oso berri ona da guretzako, herriarentzako, ekintzailetza izan delako makine bat urtetan gure ezaugarri nagusienetariko bat, industria teknologiarentzako oso berri ona da baita ere, eta bakarrik eskerrak emutia proiektu horretan lan egin dozuen eta egingo dozuen pertsona guztiei, eta badakizue Arrasateko udala beti elkarlanerako prest. Irekin zer dan azaldu beharko banu, esango nuke dela industria, dela teknologia, berrikuntza, espazio konpartitua, hezkuntza, eta Irekin hitzak berak ere asko esan nahi du, adierazten dulako alde batetik gertutasuna, eta adierazten du ere elkarrekin lan egiteko kontzeptu hori. Beraz, etorkizuna handiko egitasmoa da, gertutasunean eta elkarlanean oinarritutakoa, eta beraz Mondragon Unibertsitateari eskerrak ematea besterik ez dagokit, eta etorkizun oparoa egitasmo honi, etorkizuneko apostu badelako sendoa benetan. Jarraitzen dugu hortaz inaugurazio ekitaldi honekin, eta jarraian hitza lehendakari jaunari luzatu nahi diot. Pradales jauna, nahi duzunean zurea da hitza. Arrasateko alkatea, sailburua, Mondragon Unibertsitateko errektorea, herri agintari eta ordezkariok, lagunok, egunon guztioi. Toki zoragarrian gaude. Harrotasunez, betetzen gaitu Euskadin Irekin bezalako abanguardiorako ekimenak garatzen gaudela ikusteak. Niretzat gaur egun oso polita da gaurko proiektua ikusita. Eskerrik asko benetan lehen eskutik ezagutzeko aukera emoteagatik, Carlos, Vicente, eta eskaini diguzuen azalpen guztiengatik. Behin baino gehiagotan kontatu dut, eta egia da, nire ikasketak bukatuta egon nintzenean tesia prestatzen, lan kontratu bat eiteko aukera izan nuen Deustuko Unibertsitatean, eta Donostiako kampusean hasi nintzen, eta besteak beste Gipuzkoako ehun industriala ezagutzeko aukera paregabea izan nuen. Eta 100 kilometro edo 1000 kilometro egin eta dozenaka enpresa bisitatu ahal izan dituen, han eta hemen, Gipuzkoan barrena, eta egia da, liluratuta geratu nintzela ikusi nuenarekin. Gipuzkoako enpresek ez zutelako zerikusirik nik garai hartan bereziki ezagutzen nuen realidade batekin. Zena ezkerraldekoa eta Bizkaikoa. Mundu berri bat ireki zitzaidan, esperientzia arek eta han ikusi egin nituenak izan ziren enpresa txikita hartainak, kooperatiba asko, gehienak ezaugarri bera partekatzen zutenak, espezializazioa, berrikuntzarako gertutasuna, eta espezializazioa eta berrikuntzaren arteko eta aldeko apustu garbia esango nukenik. Han ezagutu nuen kooperatibista bat, Jose Mari, deitzen zena, eta harek ere begiak ireki zizkidan esan zidanarekin. Imanol, esan zidan, enpresaren tamainan ezin bazara lehiakorra izan, espezializatu zaitez zerbaitetan eta egiten duzun horretan izan zaitez hoberena. Eta Mondragonek eta kooperatibismoak asko eta asko demostratu du urteetan zehar eta hamarkadetan zehar horren arira. Arrazoi guztia zuen Jose Marik, bai, hoberen izate horrek derrigorrez etengabeko bekuntzaren aldeko apustua egitea eskatzen zuen, irtenbide berriak bilatzea, ikertzea,
bidez berdinak etengabe jorratzea. Eta Irekinek, proiektu honek, hori guztia ezin hobeto ordezkatzen du. Mondragon Unibertsitateak ekintzailetza industriala, eta hemen dago gakoa, industriala, eta teknologikoa indartzeko egindako apustuaren aparteko emaitza da. Ekintzailetza industriala ez da bide erreza izango, baina guztiz beharrezkoa izango da. Un proyecto que surge de la apuesta de Mondragon Unibertsitatea por reforzar la actividad, e insisto en la palabra, de emprendimiento industrial y tecnológico. Y el emprendimiento industrial exige pues, un foco específico y exige también una dedicación que a veces es más compleja que otro tipo de emprendimiento, también necesario en nuestra sociedad, pero que tiene unas particularidades distintas. Además, se aspira en este proyecto Irekin a dar respuesta a una cuestión que va mucho más allá, a una característica que forma parte de nuestro ADN, el carácter emprendedor e industrial de Euskadi. Creo que estamos en un momento en Europa en el que se está produciendo, además, un renacer industrial. Hemos vivido hace escasos años el gran Green Deal, el Pacto Verde Europeo, y creo que estamos a punto de vivir el nuevo Industry Deal, el nuevo Pacto Industrial Europeo. Y creo que tenemos que aprovechar inteligentemente, con las capacidades que tiene este país, toda la potencia industrial de Euskadi para estar a la vanguardia de esas transformaciones. Por eso aplaudo una iniciativa como Irekin, porque se incardina perfectamente en esa nueva apuesta por la industria y por una industria sostenible. Innovación, emprendimiento, especialización y sostenibilidad. Eso es Irekin y representa a la perfección todas esas variables. Euskadi abrazó la industrialización a mediados del siglo XIX. Vamos encaminándonos hacia mediados del siglo XXI y se está transformando industrialmente el mundo. Abracemos también ese proceso de renacer industrial porque tenemos capacidades suficientes para hacerlo. Irekin ofrecerá espacios que podrán ser utilizados por nuevas iniciativas industriales que pueden surgir del intraemprendimiento, de emprendedoras y emprendedores universitarios, de centros tecnológicos, de investigadores. Va a generar, aparecía el palabra, un nuevo ecosistema que aunará ciencia, tecnología, capital humano, talento, tejido empresarial e industrial y centros de promoción o incubadoras. Un lugar que mirarían con asombro, con ilusión y entusiasmo aquellas personas de la foto que nos mostraba Vicente Hacha hace unos minutos. Al igual que las instituciones públicas, las cooperativas y la iniciativa privada son fundamentales para construir Euskadi. Si no generamos riqueza, no podremos repartir bienestar. Lo decía José Mari Arizmendiarreta en otra frase sobre la cosecha y la siembra que viene a colación. Sin la aportación del tejido empresarial vasco y las cooperativas no podríamos mantener el bienestar y la calidad de vida que tenemos en la actualidad. No lo olvidemos. Euskadi necesita de todas y de todos, también de la colaboración entre el ámbito público y el privado, entre la universidad y entre la empresa, entre la ciencia, la tecnología y la innovación. Aberastasuna sortu behar dugu gizarte kohesioan aurre egiteko. Horregaitik, ekintzailetzarako eta inbertsiorako baldintza egokiak sortzen asmatu beharko dugu. Irekin ekimenari esker hori egiten gaudela argi dago, beraz, zorionak Mondragon Unibertsitateari eta etorkizun oparoa proiektuarentzat eta gure herriarentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko lehendakari jauna. Bueno, bai Pradales jaunak eta Atxak aipatutako beste argazki batera aterako dugu ekitaldi honen azken txanpan sartuta. Agintariei hortaz mesedez holtzara etortzeko eskatu nahi dizuet, plakarekin batera argazkia ateratzeko.
ofizialki hortaz behintzat. Argazki hori aterata eta nik uste protokolotik akaso zertxo hori aterata, baina behar bezala irekin inauguratzeko txalo zaparrada batekin itxiko dugula gaurko ekitaldia. Eta amaitu aurretik pare bat ohar, amaitu aurretik zerbait jateko aukera izango dugu horratzek aldean, eta ondoren bisitak idatuak egiteko ere bai, 20 pertsona inguruko taldeak osatuko ditugu, 10 minutu barru aterako da lehenengoa, horre ezkerraldean ikusten duzuen eskilera horretatik. Eskerrik asko denoi zuen arretagatik eta beste bat arte. Ondo segi.